zein zan zure aita? Nola identitzen Aita zen Francisco Errasti Egiguren. Eta ma Juana Agirre Oiartzaba. Deitzen diobe Trukuman batzarria baino, da Panankadi izena. Trukuman da bere aita zen kurandero. Eta nahitzen zuen, bere zemie mediku zekia. Hor lan asko egite zuen da, bati bat ezurkontuen da. Gure atile horrek. Eta gertau, Tucumán, de la provincia de Tucumán, Argentina, etorri, balnearioa, hor oso famago zen gara jartan, eta ertzeben zendatzen inoke, eta gero hor, ezan ziloen, akiten kontu eta, horrek probatu ingotzula. Eta juntzana horrutz, zendatu zuan. Orduan eman zion como nombre honorífico, que era gobernador de la ciudad de Tucumán, izena Tucumán. Orduan nintzuen, Bilboa joan. Bere, han aman etxeko, zakin, ananekin, juntzin Bilboa. Eta Bilbon, Begoña neon ementzan nahi da, zean, de sanidad. Eta gero, hor hartu, eta zeran, Valladolidzean, Santa Espina. Kartzela. Hango penalea. Eta gero, han espetxeen zuen bitartien aita, goratu ziren, han hotel romakoek oso zaundik ez zukoela. Zaupira ondilek eta zuzkoela. Idatzi zioten, eta ondoren esan zioen, atat ekartzen bali mazaren, agindi oso katoliku zala, horako organizazio religiosotan zartute zegoela, atartzeko modu bat zegoela. Orduan, goratu, nola zan de la adoración nocturna, zestura, zenek zoken zea, jotzen diek emartizetunek eta horren burutezuna, kunde zan mentzioen, nola zeuen, barke jakingo zuela, eta santzio bela agiri beteo, informie, bertzebela, nola zan adorazio nocturnakue. Eta bizon horrek kontestau, guztiekin, eman bezuko, ure harrapatzeko zaio de fusilatzeko. Ama kontestamentzio, laizte izan duzu hemen. Dalaxe eman, bialdu, eta delaxe onutz etortzeko morue. Baino, horrako fetxatan komandantzien, hemen presento bertzuren. Etorri zenien, etxien oso guztua. Etorri zelata, baina, gero, hor komandantzile, hor arterretardin etorri zintanak, gero, Santoñako penalea bialtzen mentzituen. Eta baino, presento berra. Ama junen mentzien, behaki, bidurrez. Zaude mori barru bertan, alde batetik enpetzatzen entzeben, ez du, berri txarrek izango den, horren ez da demoran dauden ninda. Handiken bizkaitea parrez da, haitu nintzen da, notizionak izan ditugu. Eta giltze zugotik enbitu dube, eta bueno, hango algarita, hango kontuek eta guztua. Erten zunien libre naiz. Baina kondizio badea. 3 urtien iskutatero berdek bazarrien. Eta lana bakarriken bere kontrainuntzako. Gero gantzuen bitartien orduan, akine, intziloen amai, etxieken du, eta gero, esan zioen, muebiliketan. Hori gaina, favore handi bat bezala, muebiliek atatzen abak emazuen, bere bazarrire, kalin bizizien, aitamak, baino, bazarrire, 10.000 erreidel ordein duertzula. Alaxe, orduan, bere gura zuen, batzarrire.